Amaitzeko inekuazio sistemekin, 38b egingo dutzuetu nahi. Lehenengo inekuazioa, 3x gehi bost txikinago 2x keniru. Kasu honetan, erabiliko dugu, bigarren mailako inekuazioetan erabili behar da. Hau da, zeroaz konparatzea. Dana, eskerreruntz, 3x gehi bost, 2x gehi iru, txikinago 0. Simplifikatzen dugu, x gehi sortzi txikinago 0. Eta oso simple izan, x txikinago minus sortzi, da bakarrik praktikatzearen beste metodoa. Horren, itzen dugu, x gehi sortzi berdin 0, x berdin minus sortzi, eta marra baten minus sortzi pili. Orain, sortu diren tarte bietatik balio bana hartuz, minus sortzi baino txikiagoa dan bat, minus 10 adibidez, ordezten dugu, minus 10 gehi sortzi minus bi, negatibo emoten duenez, minus amen, minus sortzi baino handiago dan bat, adibidez 0, 0 gehi sortzi, sortzi, positibo, plus. Toren gatoz ona, eta honek esaten digu zesati hartu behar dugun. Zeda, x gehi sortzi, nun dan txikinago 0, da nun dan negatibo. Hemen gualdian dago, beraz, hause dana. Eta minus sortzi hartzen dugu? Ez dagoelako hemen bardin. Hemen ez dagoelako agertzen bardin, beraz, puntu zuria. Horren hartzen dugu, bigarren inekuazioa. X gehi iru zati zazpe txikinago x keniru. Izendatzailean emekate, zazpi denez, izendatzaile bakarra egonda, bidertzen dugu ekuazio osoa bider zazpi. Batzuk esango duzue, partikularrera edo junda edo etxean eginda edo zuen kabuzua eta hemen dagoen zazpi, zegoen zazpi parkatu, hau zazpia bestaldera doala bidertzen. Ez dago arazorik, Olakoak egiten ditugunean, kontuz, bidertzen doan zenbakia ez izaten negatiboa. Hemen, prozesua jarraituz, bider emekate, bider zazpi. Zazpi bider x gehi iru, zati zazpi, txikinago, zazpi bider x keniru. Hau, honea simplifikatzen da, eta x gehi iru, txikinago, zazpi x ken hogeta bat. Orain, xak dana bestaldera, x gehi iru ken zazpi x gehi hogeta bat txikinago 0. Orain, minus 6x gehi hogeta lau txikinago 0, eta egiten dugu, berdin 0 ipini, eta ebatzi, minus 6x, berdin minus hogeta lau, x-a minus hogeta lau, zati minus 6, lau. Marra baten ipini, lau, eta zati bakoitzeko balio bana. Lau baino txikiagoa dana, 0 adibidez, 0 bider minus 6, 0 gehi hogeta lau, plus, eta lau baino handiagoa dan bat, bost adibidez, bost bider minus 6, minus hogeta mar, gehi hogeta lau, minus 6, negatibo, minus. Orain, zesati hartu behar dugu? Hause dana, txikinago 0 dan zatia, hau da, negatiboa. Beraz, hause guztia. Negatiboa hemen dagoelako, eta laua ez da hartzen, hemen berdin 0 edalako agertzen, beraz zuria. Orain, markatzen dugu, hemen, lautik aruntza, eta duan, zein da honen soluzioa? Ez dauko soluziorik, ez dago haman komuniko zatirik, berak ez du soluziorik.